Oraindik irakurtzen hasiko zara. Bai? Zegaizki ala? Bai. Aspertzen naiz! Eine! Berotzeko ariketa! Aspertu ingo naiz, Aspertu zu? Bueno. Ez izu sinesten. Hau, bugatuta! Seitu anan nao. Ibai, zizea! Pusten dugu lantxa. Bai. Lantxa puztu, hain? Bai. Bala, mundu Ay, ama, su paciencia. Su jarri no prenoa, Boisson, chocolat crème. Ama, brillito van nahi dut. Baina, gero utzi irakurtzen. Bai. Messie? Euskaraz bai? Bai noski. Zerezkoak dauzkazu? Begira, kremazkoak, xokolatezkoak... Kremazkoak. Eta edaririk? Bai, baina dena burbuilarik eta kafeinarik gabekoak. O primeran? Guztia 4 €. Zori. Eskerrik asko, untsa izan. Aio. Boisson, xokolat krem! Iba! Ui! Boa! Listo! Aix! Bitu, esan dizutela kontuz ibiltzeko pastelakin, eh? Eta berrita sube sola, berriarekin. Ba, bai. Gauza nahi egana. Iz! Zezu gonozten egin? Ez ez. Aberri, bai, aukera edera dakazuta. Bai, gaztelu bat egin, no? Adin bereko azatu zulua, mutxasura baino edar bat ematzea. Tagu, eskat irakurtzeko lasai, ez dut zuzue utziko. Ez! Gauza bat ingo da. Lantxan eman goitu nik, itxaso. Ez da gila izango. Benetan? Bai, zu lasai, irakurri... Etorri nezue, gure txalupan? Bai! Listo, nik eman goitu, zuk irakurri lako. Gero kontatu goi azu, ze berri dago mundua. Bai, adio. Eskerrik asko. Ultra, basai!